Bueno, arratsaldeon guztioi. Euskararen jaiaren barruan emanaldi hau antolatu da. Gurekin dauzkagu Edoie Etxarte idazlea eta Xabier Erkitia musikagilea, edo musikaria, ez? Bai, orduan, besterik gabe ea arratsalde hau, pixka bat gustora pasatzen dugun haiekin, ziur nago baietz, hala izango dala, eta besterik gabe beraiekin, utziko zaitu. Dragoiak. O nire herria, hain zauritua lehen aldian. Zaidu zara abesti handia doinutzen. Sentitzen ditut nire hegalak eta itzultzen naiz gure etxeko muino eta uretara. Iruditu zait gure osaba ikusi dudala, hain zaharra honezkero, baina betirako gaztea. Bat dineko bere lorategi txikian, hain lasai, hain pausatu, bere sustraien kolorezko arroparekin, eta kautxuzko bere sandaliekin. Mapamundi batean markatu ditu gertuko eta urrutiko albisteak. Bere arkatz gorriarekin marrazten du etorkizunaren bideska. Bizar zuriak dardara egiten dio goizeko eguzkian. Xuan Tui. Enperadorearen lorategian lo egingo genuela uste genuen bezperan. Sahatsek ura atindatzen zuten, erresinolak entzuten genituen. Gurea zen errekaldea. Dragoiak ginen, zerua eta sua. Xuan Tuiren profezia abesten genuen iluntzero. Gehiegi maite genuelako etorkizuna eta gehiegi iragana. Iruditu zait gure osaba ikusi dudala. Juan Berezibar Ormazabal, baina ez, zeren intxortan hil baitzuten dragoien bataioiko gudaria zen, JSU-ko kidea. Iruditu zait gure osaba ikusi dudala, Luis Berezibar Ormazabal, baina ez, zeren Balmasedako erretiradan hil baitzuten, dragoien bataioiko gudaria zen, JSU-ko kidea. Iruditu zait, gure izeba ikusi dudala, Franziska Ojanguren Iribe Campos, baina ez, zeren Oiartzunen hil baitzuten 36ko gauean, Angiozarkoa zen, Zuazketa baserrikoa. Iruditu zait, bere senarra ere ikusi dudala, baina ez, zeren nor jakin non desagerrarazi zuten Roman Berezibar Ormazabal. Argazki bat utzi dute itsasontzi honetan. Mendian daude, eta Romanek botila bat du eskuin eskuan. Franziskak edalontzi bati eusten dio. Iruditu zait, gure osaben osaba ikusi dudala, Amadeo Berezibar Aspe,
Plus Ultra tabernaren sortzailea eta langilea. Baina ez. Zeren taberna eta etxea atzean utzi eta Bartzelonara ihes egin baitzuen, Simona Ormazabal Inurrategi emaztearekin. 38ko bombardaketa batean hil zituzten elkarrekin. Sahatsek ura tindatzen zuten, erresinolak entzuten genituen, gurea zen errekaldea, dragoia ginen, zerua eta sua. Izkiriatzen ari naiz eta eskuetan dut argazki bat. Hango ia guztiak zarete dragoi, ia guztiak errekalde. Luxio, Josemari, Cecili, Edurne, Pilar, Amadeo, Felix, Roman, Simona, Anamari, Emili, Nati. Arkatz gorriarekin marrazten dut etorkizunaren bideska. Erabiliko ditut liburutegi guztiko bertsoak, baita etsaienak ere esateko. Ez dut paradisura joan nahi. Borrokan segitu nahi dut. Nahi dut zuen gorputza. Borrokan segitu ahal izateko. Filipo. Bertsoak ere lapurtuko dizkizugu. Italiarren kontra, falangisten kontra, nafarren kontra, herriko karlisten kontra, lantegietako nagusien kontra, hartzapeztikoaren kontra. Arkatz gorriarekin marrazten dugu, dragoia gara, zerua eta sua. Iruditu zait, gure osaba ikusi dudala, trinketean dago, talde sozialistako zuzendaritzarekin, Leninen erretratuaren azpian. Iruditu zait, ikusi dudala Victor Berezibar Ormazabal, baina 34ko iraultzaren porrotarengatik Tursera erbesteratu zen. Eta gero, Gurseko kontzentrazio esparruan hartu zuten preso. Eta porrotaren porrotean, itzuleran, 20 urte eta egun bateko kartzela zigorrera kondenatu zuten. Iruditu zait, gure izeba ikusi dudala. Leonor Berezibar Errasti. Baina ez, zeren garbitasun lanetara behartu baitzuten Elisa eta Carmenekin. Iruditu zait, gure lengusinak ikusi ditudala. Nati, Anamari, Jose Ramon, Nieves, Olga. Baina ez, zeren aur deportatuen zerrenda bat da eskuartean dudana. Begira, gure aitaren 2 amapontekoak daude, Nati eta Anamari. 2 amaponteko, 2 erbesteratu. Iruditu zait, gure sortaldea ikusi dudala Union Cerrajerako sarreran. Juan, Luxio, Roman, Maria, Maria Juana, Victor, Cecili, Gabriela, Amadeo, Ziriako, Luxio Ormazabal, Mikaela, Luxio Galdos, baina ez. Dokumentu bat dut eskuartean, zerrenda bidira, zerrenda bakarrean. Lantegira itzultzea debekatu zieten langileen izenak dira, eta lehenago bertan lan egiten zuten gure seniden zerrenda. Dragoia daude gure itsasontzian, mendigoizaleak. Baina Ziriako zergati dago. Ez zuen inon milidatu. Ez zuen fusilek hartu. Udalaitz igotzen zuen ziztuan, espartzuzko espartinekin. Gertuko eta urrutiko albisteak arkatz gorriarekin marrazten ditut. Baina Ziriako gizon isila zen, haurtzarotik fabrikako langilea. Urtean behin abesten zuen. Goiko mendian elurra dago, errekaldian izotza. Gabon gauez. Sentitzen dut Makatzena, Angiozar, Kanpazar. Sentitzen dut Union Cerrajera, Trinketea, Kuartela, Kutxarera. Sentitzen dut Komentua, Parrokia, Eliza, Portaloia, Udalaitz, Elorrio. Sentitzen dut Durango, Elma, Normandia, Ondarretako kartzela, Gatzaga, San Andres, Santageda, San Cristobal, Anjolioren esekuziorako bidea oinez. Sentitzen dut Aretxabaleta, Oñati, Batzokia, Asturias, Barcelona, Gasteizerako trena, Aramaio. Sentitzen ditut nire hegalak, eta itzultzen naiz. Errepide bat egiteko suntzitu zuten zure etxeko muino eta uretara. Pilar, zaildua, abesti handia doinutzen. Iruditu zait, gure osaba izebak ikusi ditudala. Gure aitona amonak, lengusinak, maitaleak, gurasoak, birramonen birramonak. Sahatsek ura atindatzen zuten. Erresinolak entzuten genituen. Gurea zen errekaldea, dragoia ginen. Zerua eta sua.
Madre de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Descansen en paz. Amén. Si ha habido muertos, cantad pecados. Hementxe gatoz, ondo lotza eta bildurrez. Etxeko jaunak etzango deozko, kanta ingo badu edo ez. Libertadea eskatzen diat, etxeko printzipalari. Agate deunaren alabantzak, kantatutera natorni. Agate deuna ez da izaten, ilian. Urtean behin da beratan bera, zezeilen bosgarrenean. Behintzala baien. Mai gainean bala zorroak, sutautxerrearen usainan ariela. Ariezur bat, landa mapa bat, txosten bat, zaldi hauko apaindu bat, izerdi usainan ariola, ogi koskor bat. Hori guztia mai gainean dago. Mijail Sholokhov. Mendate Lanbrotuaren amaiera joaten ginen urtero gaztainak biltzera. Beti errepide bera. Edna San Vincent Milairen 1923ko udazken kantua. Orain udazkenak dardara egiten du, Larrosondoaren sustraietan. Eskailerak ezker-eskuin fruituen gainean makurtzen dira. Orain udazkenak gora egiten du, burdin ezitik, eta larrosak gogoratzen du ze hautsetatik jaio zen. Ireki berri den larrosaren pipila baino distiratsuagoa dago, kendu fruitu laranja. Baia mikatz dago orain. Edertasunak ez du amore ematen. Dena gertatzen da bere izenean. Baina larrosak gogoratzen du ze hautsetatik jaio zen. Hotz egiten zuen gure Foreskor nomad gorri purpuran. Renault 19 hasita askoz beranduago iritsiko zen. Merced karrikak espaloiak zituen sasoia zari naiz. Urte erdia alde batean eta beste erdia bestean aparkatzen zenekoaz. Garaian, kotxeen irudi hobea zuten auzokideek. Bazekiten, poliziaren furgoneten lasterketetatik babesteko toki bakarra zirela. Iruñera itzulitakoan,
Egosten genituen beirazko poteak eta gaztainak. Inoiz, labean ere erre genituen. Baina etxekoak ez ziren Pozo Blanco karrikako saltzailearenak bezalakoak. Kale erdian erreak, hotzez, xirimiriak ondutako labean, txanoa, aurreko mantala, eta eskularru erraldoiak zeramatzan jaunak. Marmelada ere egin genuen, goxoa. Zeren bon maman ez zen soilik errezeta bat, zen zaporearen industria. Bon maman da, gurean inoiz egonetzen, baina piknikarekin lotzen dugun, zamau zurigorria. Bon maman dira, landetako bungalouak, aste santuan, eta abuztuko dordoina eta ahosta. Eta ahosta da, Merced karrikako egongelako kukua. Behintzara joan ginen azkenetako batean, baratzean zegoen Jone. Ordurako bere ama alarguna zen. Ordurako ia desmuntatuta zegoen haurtzaroan betirako zirudiena. Abereen ukuilua utxik geratu zen. Justo gaixotu zen, gero hil. Gero Joneren neba gaixotu zen, eta definitiboki utzi genituen atzean zurezko egongela bero hura, Bilbotik etorritako Joneren iloba aritz. Bera izan zen, ezagutu nuen lehenengo txistularia eta lehenengo trisomikoa. Guk biolina jotzen genuen bazkalostean, borondate honez baina tokizkanpo. Begiak itxi eta inork, haurtzaroa, ahoskatuko balit, gaztainadi hartan agertuko nintzateke. Egongela hartan. Maritxuren mamia eta aitzarako arropa. Mundu hartan, izan ez nuen, nire beste amona izan zen Maritxu. Eta ziurrenik, Miguel Indurain ez litzateke berbera, ez banu hango sukaldean ikusi izango, Abraham Olanorekin, Atlantako Olimpiar jokoetan. Beti joan ginen udazkenean, Salgu eta Indurain, sukaldeko telebistan agertu zenean. Artean ez genekien azken aldia izango zela. Gero, betiko barreiatu zen mundu hura. Eskerrik asko. Ikuskizun hau oso gutxitan egin dugu, aldi bakoitza izan da, hau lehenengo aldiz, bai, formato honetan lehenengo aldiz, aldiro izan da, ez, lehenengo aldia, ez. Egon zen lehenengoa, bigarrena, gero lehenengoa, eta orain berriro lehenengoa. Hori da, aldaerak, ez. Zarun, egin genuen lehenengoa eta lehenengo bigarrena. Egin genituen Broken Bros Brass Bandeko lagunekin, eta gubiok ere bai. Eta gaur ez dira etorri, baina nolabait ere ekarri ditugu. Eta orduan, orain entzungo dugu. Epatu zer den Broken Brass edukitzea, nibelean. Bueno, Broken Bros Brass Band ez osori, baina 6-8 kide hemen atzean, bi trompeta, bi tromboi, perkusioa, bai. Eserita, ze haiek daukaten ohitura azken urteetan da, zutik kalean zehar eta seguramendik ere etorri direla, eta orduan bai, beste zerbait da, bai. Hasiera batean planteatu genuen, igual guken genezakela tromboiaren Orduan, ekarri ditugu nolabait, eta ez dute asko joko. Eta horien entzungo duguna da, berez, Sortaldekoak liburuaren preludioa izan zena, ez? Preludioa sarritan operetan eda izaten da, opera hasi aurretik, ez? Eta teloia igo aurretik, eskaintzen zaio entzuleari, gerora izango duen guztia, berez, ez? Sarritan esaten da, kompositorearen irudimena bat imaduzu, berez osagai guztiak hor daude, ez? Eta antzeko zerbait egin genuen, ez? Eta, orduan, preludio horretan, zelua eta sua izan zen horretan, letra, berez da, gerora liburuan dauden, aipu diferentekin osatutako letra bat. Beraz, ez dauka material originalik. Musikak ez da ere, musikak dena dira, beste pop abesti batzuetako akorden segidak. Eta hori entzuko dugu.
dizu, zauriak minik ematen ez dizunean, orbanak ematen dizula, plazer oro bilatzen du eternitatea, gu gauetik gatoz, bere besoetan, hartzen dauenean goxo hitz egiten dit, arintasuna ernatzen du, iturria maigabea izkutatua dago, pasaiezu tradizioa. Tradizio indartsua, tradizio aroa, tradizio gorria, sortaldekoa, zerua eta sua, zerua eta sua, zerua eta sua, sortaldekoa. Txortako dragoiak, ogi koskor bat, imenasako katea, landa mapa bat, mai gainean bala zorroak, balmaserako erretirada, aria zor bat, gu gauetik gatoz, ezin dut ahaztu, itzutzen nahi suntxitu zuten muñota uretara, sahats negatian, gure errekaldera, pasaiezu tradizioa. Tradizio indartsua, tradizio aroa, tradizio gorria, sortaldekoa, zerua eta sua, zerua eta sua, zerua eta sua, sortaldekoa. Sortaldekoak liburuan badaude joko asko poemen artean, 74 poema dira, 4 zakutan banatuak, eta berez barruko ordenean lehenengo poema guztiak gai berekoa dira, bigarren guztiak gai berekoa dira, ez horrelako. Liburu bera lago balditan irakurtzea bezala, eta batzutan ariketa hori erabat esplizitoa da kasu honetan bezala, eta da poema beraren bi aldaera daude, geure greba mugagabea deitzen dena. Poema honetan ere material originalik ia ez dago. Aldaeretako bat poema honena da Brechtenera da, eta tartean dagoena da Brechten poema bat, eta gero entzungo dugu beste aldaera bat. Orain irakurriko dudanarekin Broken Brothersek abesti bat egin zuen, bere azken aurreko diskoan entzun dezakezue, eta gerora Jon Celestinok beste Broken Brothers brass bandeko kideak pentsatu zuen beste aldaera gelditu zela bertsiori gabe, eta orduan Euskadi Irratian bazituen minutu batzuk 15 eta egin zion beste letra arekin. Orduan, orain irakurriko dut berez abesti horrela diskorako grabatutako abestia, eta gero entzungo duguna da diskoko abestirik ez daukan aldaera, Bretonen erara. Geure greba mugagabea. Geure greba mugagabea. Etenaldia da banketerako giltza. Zentzuzkoa da, edonork uler dezake, erraza da. Nagusia ez bazara, ulertuko duzu. Zuretzat ona da, bilatu argibide gehiago. Ergelek, ergelkeria deitzen dute. Zikinek, zikinkeria deitzen dute. Zikinkeriaren eta ergelkeriaren kontra dago. Zapaltzaileek krimena dela diote. Guk, badakigu, krimen guztien amaiera dela. Geure greba mugagabea. Etenaldia da banketerako giltza. Ez da zorakeria. Zorakeria guztien amaiera da. Ez da kaosa, ordena delako. Egiten hain zaila den zera erraz bat da. Geure greba mugagabea. Itsas hilerrian Posidonia. Terresnetan Suina. Gosarian laranja bat eta ekialdean Gaiarre.
lasaia ukituko. Ez txabalarri atzean jarriko. Musu libertario bat zara. Belarri zulotatik behatzen puntara. Autobusak orrategian geratu dira. Trenak geltokietan eta barkuak nasan. Itxasilerri zaurituan Posidonia. Eta zuain gura txalupa urgardenetan. Musu libertario bat zara. Belarri zulotatik behatzen puntara. Geure greba mugabea. Etenaldia da bankederako giltza. Hamaika aste eta 2 egun. Astea gaizki hasi zen. Poeta baten atxiloketa beti da zantzu txar bat. Bazkalostean jakin genuen Louis Gluck saritu zutela Nobelekoek. Eta minutu gutxira etorri zinen komuneko paperean odolbilduarekin. Esan zenuen, ezakit, bitxia da. Jantzi ginen 3 hartu genituen 2 dino pakete, azken gutuna ipuina, margotzeko kuadernoa eta plastidekorrak. Beti aurkitzen dugu toki bat, Audi A4arentzat ospitalearen atzealdean, zebrabidearen aurretik. Alabari eta bioi ez ziguten esploratzeak 2 gelara sartzen utzi. Elkartu ginenean zotinka zeunden eta ez genuen azalpenik behar izan, baina ginekologoak eman egin zigun. Ez zuela taupadarik. Gero ginekologoak eta erizainak esan zituzten gauza asko, tartean natura jakintsua da. Ziurrenik ospitale batean esan daitekeen gauzarik larriena. Ez dakit ze jakituria dagoen, erditzean zilboresteak ito eta bizitza osorako elbarritzean. Ez dakit ze jakituria dagoen, 7 hilabeteko haurdunaldian esofagorik ez duen neskatilarengan. Ez dakit ze jakituria dagoen, 40 urterekin azalpen medikorik gabe itsu geratzen den gizonaren kasuan. Irtetean, jolas parkera joan ginen. Alabari esan nion, hemen jaio zinen zu eta hemen jaio nintzen ni. Galdetu zigun, eta ama ere bai? Ez, ama han parean jaio zen. Gu jaio ginen solairuan, jakin genuen bere aizpaiik zegoela. Etxeratzean, baluren abestia eskatu zigun alabak. Busca lo más vital nomás, lo que es necesidad nomás, y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar, y la naturaleza te lo da. No quiera que vaya. Alaba eta bikotekidea lokartu ziren. Soy Osodich. Luis Michelen olerkiak irakurri nituen eta Didi Hubermanen emozioei buruzkoa berriz ere. Sakelako atera nuen eta ikusi itxio batzuk. Gure hirian, egun berean baina 23 urte lehenago, nola atxilotu zituzten 16 urteko 3 anaia, eta txintxila karrikan torturatzean
esan zieten beren amaren minbizia oso larria zela. Nerabe haiek etzekiten amaren amaiera zenik. Benetakoa zen guztia egin zitzaidan gertukoa. Eta oroitu nintzen, Luis Michelen amonak olerki bat idazten zuela, ezer nabarmena gertatzen zitzaionero. Horrela hasi zela, bere biloba ere olerkiak idazten. Urriaren 8 zen, Teoren urte betetzea. Gure amatxi Pilarrenerako 4 egun faltako ziren. Zu ere antzaude orain, dorleta guztiekin. Usozaleak. Natura ez zait beti interesatzen. Apenas ezberdindu ditzaket 3 lore klase. Ingeborg Bachmann. Makila bat hartu eta hiriko uso urdalde baten kontra jo nuen. Izututa egin zuten alde. 5 urte neuzkan, Iruñeko Gaztelu plazan izan zen. Alde egin ez zuen uso bakarrari, beste kolpe bat eman nien. Kolpatu nuen behin eta berriro, bere buruari bueltak ematen hasi zen usoa. Gero eta azkarro. Behea jo zuen. Esan nahi dut hil zela. Agure batek hartu zuen, hegal batetik, eta plastikozko zakarrontzi berde batean sartu. Lehoi koroadun baten soslaia zegoen zuriz zakarrontziaren kanpoaldean. Batzuetan zalantza izaten dut. Neuk ala adurrek hil zuen usoa. Badakit elkarrekin geundela, eta makila gu alako bi zela. Eta badakit, uso iotza agure batek bota zuela. Eta baita, gizon ura bera zela, guztiaren aurretik plazako lurrean zegoen hodei gerrixari hartoa ematen ziona. Ez zigun ezer esan. Mirua. Miruak bailara zeharkatu du Sigisaga. Mendate bat bezala jaitsi da airean. Arrapakinen bila, otu zait. Baina zergatik uste dugu, animaliek egiten duten guztia bizirautea dela. Eta bailara zeharkatu badu, guk begiratzen dugun arrazoi berarengatik. Janari galdera. Galdera bat dut zuretzat, Jana. Zure ustez, etxeko zakurrei buruz ari garenean, hitz egin dezakegu giza kondizioaz. Udazkenean bururatu zitzaidan. Orbel artean gure zakurraren gorozkia jasotzen ari nintzenean. Gorozkia topatu nuen, baina nire betaurrekoak, garai batean berri izandakoak, galdu nituen, jatorrian fruituak eramateko zen, plastiko gardeneko poltsa eskuan belardia garbitzean. Beste jabe jasogabeko kaka zapaltzearen beldur nintzen. Galdera bat dut zuretzat, Jana. Zure ustez, etxeko zakurrei buruz ari garenean, hitz egin dezakegu giza kondizioaz. Bueno, liburu hau da idatzi dudan 3. poema liburua. Eta besteak beste, aurreko bi liburuen editoria Gorkarresek erakutsi zidan zerbait izan zen, 2. liburua egin genuenean. Eta da, bueno, beti izatea lehenengoaren tensioa, ez, eta liburu bakoitza izatea erronka bat emango dizuna, lehenengo liburuak ematen dizuna errespetu hori, ez. Eta nik esango nuke, liburu hau idatzi arte, ez nekiela nire testuak irakurtzen, ez nekielako entzuten ere, ez, oso ongi. Bueno, denok dugu oso harreman gatazkatsua
gure ahotsarekin, ez? Besteak beste ez dugulako entzuten besteek gure ahotsa entzuten duten bezala, eta orduan sarritan horregatik da inoikoa, nik uste dut ez dagoela ia inora egiten ez duena ez. Audiomezuak bidaltzen dira, baina gero sarritan audiomezuak berriro entzuten dituzu, ez? Egiaztatzeko, ez? Zu zeu zaren hori bidali duena, zeurea den hor dagoen ahotsa, ez? Sarritan idatzi duzun zerbait berri irakurtzen duzun bezala, ez? Idazketa prozesuan, halako opari bat jaso nuen, baino gehiago, eta opari hori izan zen, Xabier Erkizia burokrata bat izan balitz, bi ordutan txukun egingo zuen lan bat, ez, poema batzuk grabatzea, bilakatu zen 12 ordutako paseo bat Iruñerrian egiten ari ginen liburuaren grabaketa, eta horregatik sarritan entzuten ditugun audio batzuk eta gerora inprentara joan zirenak ez dira berdin-berdinak, ez? Oraindik liburua ez zegoelako erabat bukatua, nahiz eta nik editorei esaten nien aste honetan geldituko nahi Xabirekin, eta poema hauek egon behar dira inprentara joango balira bezala, ez? Eta, uztailaren 8 oso berezi bat izan zen, ez? 2021koa, ze ez ziren San Ferminak, nahiz eta egun horietan berez diren, ez, pandemiaren gatik, eta orduan, paseo horren ostean, konturatu nintzen adibidez, toki guztia dutela soinu bat, ez? Oso gauza evidentea, noski. Pentsatzen jartzen bazara, baina horietako bat, Iruñeko Ilargian egon ginen, Orkoiengo gasolindegian, Argaren ibai ertzean Iruñeko Sanduzelai auzoan, eta eguna bukatzen ari zenean, etxereko ginen, pizza batzuk eskatu genituen, lehioa erdi irekita zegoen, eta Xabik nola ez, gerrillari honek bezala, alboan zeuzkan egun horretan zehar erabilitako tresna guztiak, eta halako batean pasatzen poemetako batek lantzen duen gaia dela Zagorraren kamioia. Eta berriki, horrein emango dut esplikazio bat hemen beharrezkoa ez dena, baina berriki Venezian poema hau irakurri dut, eta esplikatu behar izan nuen zer zen Zagorraren kamioia, Venezian ez dagoelako kamioirik, ez itxasuntzia dira, eta esan nien, irudikatu behar duzu, hemen zaborra jasotzen duten itxasontzi horien antzekoa diren tresna batzu daudela, urpilen gainean ibiltzen direnak kamioiak, eta halako zaratak egiten dituztela. Zagorraren kamioia. Duela 4 orduz geroztik dago ilun auzunea. Erdi zabalik daude egongelako lehioak. Badator gaueko Zagorraren kamioia. Ez dut inoiz ikusi, ez etxetik ez da kalean ere. Baina badakit, gauerdia duela 10 minutu izango zela. Gelditu da, etxe aurreko eduki ontzietan, irentsarazi diote barruan zegoena, estutu dute zabor berria aurreko Zagorrarekin. Zagorraren kamioiak dira, izarretako zinemak. Neguan ere lorik egin gabe, izan dabiltzan hartzak, gazela neka ezinak. Zagorraren kamioiak dira, haizeak adar guztiak zartatzen dituenean ere, eta garabiek 103 metroko berogailuak eraikitzean ere. Zagorraren kamioiak dira, gauero gonapetik datozen bidaiari itxuak. Eta nik uste nuen, liburu hau egin bitartean honez nire gida baimen ateratzen, kostatu zait ia 6 urte, eta uste nuen horregatik emanen niola alako zentraltasun bat ibilgailuei poema liburu honetan, baina ez, lehenengo poema liburuan 2008an batzen poema bat deitzen zena Ambulantziak,
Eta, sortaldekoaken badaude beste poetei hartutako bersoak, gaiak, baina baita ere badaude nire aurreko liburuetako bersoak. Eta hain justu ere, Zaberraren kamioia egiteko erabili nuen Ambulantziak poemako azken bersoak, eta irakurriko dizuet Ambulantziak. Euriak janzten zituen adatsak Victor Gresson kalean. Berandu zebiltzanek soilik egiten zuten korrika trumoipean. Tanten amaiera itxaroten ari nintzen horretan, etzindudan busti nahi balkoitik bera begira. Ambulantziak dira maitale finenak. Beti bueltatzen dira zauriturik, sendatuko dituen larrialdi tunelera. Eta eseritan nintzela, belarria loratu zenidan, eta bizkarra inurritu. Nola untxiek eraldatzen dituzten lokatz bideak. Nola isurtzen diren malkoak ninitik barnera, esnatzen gaitu gauak. Bi ilargidunak, zerurik ez duenak. Gameluen gatazkan, lau mendina hasi Tokioko azokan salgai. Bizi gailur, bizi mutur, lau tontor eta aterperik ez. Agian behar genuke erizaina eta ez olerkaria. Edo labana zainean eta ez kamamila mai gainean. Edo soka lepoan eta ez lagunen besarkadak. Edo antzutzea eta ez ohemendietan galtzea. Ambulantziak dira maitale fidelenak. Gasolindegietara doazenean eta helmuga urrunetan daudela ere beti bueltatzen dira. Ambulantziak dira izarretako zinemak, gazela neka ezinak. Neguan ere lorik egin gabe eizan dabiltzan hartzak, itxaropen argiak. Ambulantziak dira haizeak adar guztiak zartatzen dituenean ere, eta garabiek 100 eta 3 metroko berogailuak eraikitzean ere, ambulantziak dira gauero gonapetik datozen bidaiari itxuak. Ez busti bakarrik sasoiko dagoen belardia, ala bakarrik ihargarria. Emaiozu lursoiari ere zure ozkirria. Bertolt Brecht. Audi ala hau zubia. Lehenengo begiratuan, ezkien azpian, Audi ala hau zubiak, Graziano Iriarte Lópezek 23 urte lehenago erosi zuena zirudien. Baina Graziano hil egin zen eta bere alabak oinordetu zuen kotxe hura. Teseo eta tripulazioa Kretatik itzuli ziren itsasontziak bezala. Audi alauak aldaketak jasan ditu, transmisio ualean, ardatzetan, balaztetan, malgukietan, baterietan, gidagailuan, aurreko argietan, turboan, aurreko eta atzeko hegaletan. Horregatik, 2020ko abuztuaren 9 hartan, Audi alau zuriari ke urdinska ateratzen hasi eta garabi bat zabaldikaraino etorri behar izan zenean, greziar legenda itzuli zen solasaldira. San Kristobalek babesten zuen kotxe hura, Grazianorena zen oraindik, eta beraz, merezi zuen konpontzea eta berritzea piezaz pieza, ala hitzitik beste izaki bat zen honezkero. 13 urte lehenago dibortziatutako gizon batek garraiatu zuen istripuaren tokitik. Gizona astean zehar mekanikaria zen, jaiegunetan garabi gidaria. Graziano, Nafarroako goma pilotako txapelduna izan zen banaka. 1980an, 82an, 83an eta 84an. Eta bikoteka, 88an, 89an eta 91an. Egun batean, Grazianoren zangoek huts egin zuten. 86ko martxoan ospitaleratu zuten afera psikiatrikoa zirudien zerbaitengatik. Topatzen ez zuten minbizi bat zirudien gero. Azkenerako,
Cushing ezkutuaren sindromea diagnostikatu zioten. San Ferminen aurretik atera zen ospitaletik. Urte hartan estreinatu zuten Audia, Zizur Mantxarreal bidean, Aste Santuan. Grazianok gidatzen zuela eta Ciudad Realetik gertu, bele bat lehertu zen kotxearen ezkerreko faroaren kontra. Hurrengo urtean, Grazianoren iloba ari zen gidatzen eta Soriatik gertu orain bat harrapatu zuten. Alde egin zuen alardunak. Ilotz mindurik gabe, aseguru etxeak ez zituen kalteak bere gain hartu. 2008ko abuztuaren 9an hil zen Audi Alau Zuria. Egun hartan bertan izango zen Grazianoren urtebetetzea, minbizi luze batek 2007an hil izan ez balu. Ez aseguru etxeak, ez da mekanikariak ere, ez dute ulertzen, zergatik berritu behar den, aretaren ibai ertzean, Egeo itsasertzean bezala, garbitzen zuten bolido zaharra. Soy de aquellos que sueñan con la libertad, capitán de un velero que no tiene moral. Soy de aquellos que viven buscando un lugar. Soy Quijote de un tiempo que no tiene edad. Merced karrikatik datoz. Zabalik dagoen leihotik dator argi zurbil eta gorrixka. Merced karrikatik datoz. 18garrenean egon zen Asociación de Gitanos de Navarra, La Manjari. Merced karrikatik datoz. 5garrenean Jesus Dorronsoro Arteta. 1926, 8-11. Jesus Dorronsoro III. 1926, 8-11. Ángel Martínez Larraios, 1926, 8-11. Pedro Belloso García, 1926, 8-11. Dormitaleria baino zabalagoa, eta kaldereria baino ezeagoa. Eta beti izango gara utzi gabe Fidel, gura berri loratsuaren bandera gorriari. Merced karrikatik gatoz. 36an hil zituzten 23 gorrien gandik. La Tienda Coloradan erosten genuen Urdaiazpiko egosia. Larraspa arrandegia taberna bihurtu zen, eta Ramonek bere anaia ukabilkadaka atera zuen Labriteraino. Anaiak heroina saltzen zion alabari. Gaseosa egiten zen Merceden. Astoak zeuden. Ijitoen buru zen Martin Zaharra. Han jaio zen Maria, galtzerdiena. Besoetan hartzen dagoenean goxo-goxo hitz egiten diet. Bizitza arrosa ikusten du. Abizen portugesa dutela dirudien arren, Baionako juduak Merced karrikatik datoz. 16. mendean egotzi zituzten. Gu bezala Merced karrikatik datoz. Iturria maigabe ura ezkutatuta dago. Merced karrikatik datoz. Gu gauetik gatoz. Han bizi gara. Han hilko. Baina bihar gehiengoarentzat izango da argia. Guztiontzat argia, guztiontzat dena. Zabalik dagoen leihotik dator argi zurbil eta gorrixka. Gu Merced karrikatik gatoz, L. Neski prospetioatik. Rosa bezala L, Karl bezala L, Vladimir bezala L, Iturbe bezala L. Naiz eta gaua den. Naiz eta gaua den. Lanai arreba dituzu kanpoan, zu ikusi nahian. Jesusek berriz erantzun zien. Hauek ditut nik ama eta anai arreba. Jainkoaren hitza entzun eta betetzen dutenak. Lukas 8:19-21.
Hil zinenean tiraderan neuzkan, zuk egindako galtzerdi pare guztiak gordetzen ditut. Batzuen orpoak dagoeneko, xagututa daude, baten bat zitzak janda. Guztiak gordetzen ditut, Pilar, baita bikotekiderik gabe geratu direnak ere. Emily Dickinson irakurtzen dudanean, zugan pentsatzen dut. Udazkenean zatozela jakingo banu, usatuko nuke uda irribarre erdi batekin. Bularrean daramadalako, zure irudi bat. Zarauzko argazkia da, zuen bizitza betea, Gorostiaren drupa heltzen denean bezala belztu aurreko udan. Mutxioko maldaren behean ikusten zaitut, ikaskidez inguratuta. Guztiak daude, baita Angelita Arano maistra ere, seme Rafaelekin. 1993ko uztailaren 8 zen. Negu hartan hil zen Xabier Lizardi poeta. Argazkia egin zenuten tokitik gertu paseatzen zen. Biteriren eskolekin egindako txangoa zen. 12 urte zeneuzkaten, zuen bizitza betea, Gorostiaren drupa heltzen denean bezala belztu zenean. Ikasi zenuen biderketak egiten, zatitzen eta josten. Bitartean, zure lengusu nagusiek, paskinak inprimatzen zituzten, mitinak eta dantzaldiak antolatu. Futbolean jokatzen zuten eta grebak egiten. Aitari, 10etakoa eramaten zenion Union Cerrajerara. Zure osabaren tabernaren irekiera, ospatu zenuen. Zuk, bazenekien burkiderik ez baduzu, galduta zaudela. Maitatu zenituen gazteak eta zaharrak. Oiukatu zenion arbitrillo naizuena adirazi zuen epaileari. Ikusi zenuen Celestinok eta beretarrek, erreskatatzen zutela, Andre bat, guardia zibile jipoitzen zuten bitartean, oiukatzen zuena, que no soy vasca, que no soy vasca. Ikusi zenuen, Victor jauzi egiten, trampolin altuenetik. Eta zure bizitza betea, Gorostiaren drupa heltzen denean bezala, belztu zen. Izan zenituen kartzelan ama eta aita, neba frontean, amona oean, barruan, txamponak zeuzkan larruzko gerriko bat jantzita. Sotoan gorde zenituen, zuen argazki guztiak, ezetasunak suntsituko zituen. Eta oraindik, zuregandik ikusten dut mundua. Zuk, zure amonaren begietatik ikusten zenuen bezalaxe. Barruan txamponak zeuzkan, gerriko dun Andrea, gazterik, gatzagan. Balde batur bota zuena zangoak ukitu zizkion militarraren buru gainera. Horregatik, itzultzen naiz argazki honetara. Belzu aurreko bizitza betearenera. Eta ziur banintz, bizitza hau amaitzean, zurea eta nirea egongo direla, bizitza hau botako nuke azal eta guzti, dastatzeko eternitatea. Eskerrik asko.
Bai. Aurtetalo bai. Eskerrik asko, Gurutze, Iker, Itziar, Jon, Iñaki, zait inoraztu, Ez zait inoraztu. Eta guzti hori etortzeagatik, no? Bai. Bueno, eskerrik asko zuei hemen gurekin egoteagatik, bale?